Arratsalde guztioi, gaurkoan gurekin Markel Artetxe, ongi etorri. Eskerrik asko. Markel duela 2 hilabete hasi zen formakuntzan erekin, Winner Formationen, eta goazen ikustea, zein zen bere egoera formakuntza hasi aurretik. Konta iguzu, Markel, nolakoa zen zure egoera formakuntza egin aurretik? Nik betianik jokatu izan dute futbolean, eta egia da asko gozatu dutela beti futbolean jokatzen. Eibar taldean 15 urte jokatu dut, gero Barakaldora ju naiz, 3 urte jokatu dut. Eta beti hemen etxian, azkenean etxe onduan, beti familia gertu, laguna gertu. Eta aurtengo udan Galiziara Ferrolera juteko aukera eukin eban, eta bertara ju nintzen, pixkat zona de konfort hortatik atera, eta nire burua ea nola erronka horri nola aurre egiten zion. Eta esperientzia politxa aurretik, eta ara ju nintzen, egia da hori, bakarrik, han bizitzen, oso desberdina. Egia da hango bizitza eta hemengoa nahiko antzerakoa direla, baina hori salto handia zen, Racing de Ferrol bigarren mailatik jaitsitako talde bat zen, orduan aurtengo espektatibako saltua dira, berriz bigarren maila bueltatzeko burruka hortan ibili behar urte osua, eta egia da urtea ondo hasi zela, jokatzen hasi nintzen, baina egia da ez nintzala gustora sentitzen zelaian, egia da pentsamendu ez negatibo, baina duda asko nitula nire buruan. Ez nintzen hemen bezain komodo ikusten, ez neban hainbeste gozatzen zela barruan, eta horrek arazoren bat ekarri ez da. Egia da konfiantza aldetik justotxo neuala, eta horrek aulkira bideratzea ekarri zestan, entrenatzailea esan zestan nigan potentziala ikusten zebala, baina ondiokan zerbait falta zitzai dela, eta buruari pare bat buelta eman izkion, nire gertuko jendia bebai esan zestan potentziala dakatela, baina igual kanpo laguntza bat beharko nebala, ni nire buruan ez negan ikusten zelan urten negoan egoeratik, eta formakuntza hontan hasi nintzen pixka tolan, kanpoko jende horrek, nire inguruko jendiak esan zestan, probatzia ez ez dela minik emango, eta guztiz kontrakoa. Egia esan da asko lagundu ez da formakuntza honek, eta esperientzia oso politxa izan da, ez da. Guazen, aipatzera esan duzuna, nik jartzen naiz zure situazioan, bentsat nik ezagutu nizunean, komentatzen zenia esperientzia berri bat hasi zait, ilusio handia egiten dira, kategoria handiago batean, etxetik urrun, eta orduan zure burua esaten duguna, ateratzen da zona konfortetik esaten duzun bezala, leku segurua, betikoa, entornoa, euskal kultura, euskal hizkuntza, derrepente ateratzen naiz beste kultura bat, beste erdal mundura, eta hor nahi gabe ere bai, zure arrotz sentitzen zara, edo sentitzen zara konfiantza, ez daukazuela hemengo konfiantza berdina. Eta hori azkenean hori gaitzen badiogu, garai hartan ikusi genuen bezala, zure identitateak ez zuela horren beste sinisten, esan edo, kategoria handiago batenago, baina benetan ez dut sinisten aldu dala kategoria berri honetan egin, eta ez bazinateke gai izango, ez zitzaizun etorriko aukera hori, etorri zitzaizun, gai zinelako. Orduan, hor ikusi genuen, esan zen duzula, hasierako zalantza hori zure buruan, partidu txarxamarrak, eta horrek ekartzen du suplentzia. Eta orduan, horrendik eta sofrimendu eta zalantza handiago, eta orduan jotzen duzu nire atea. Nahi dut esatea, hor, ze pentsamendu izaten zen zure buruan, nola sentitzen zen Markel, zuk esatea, zure ingurukoek, Markel, berentan alduzula, da zure buruari esaten zenian, nik barruan zerbait badakit aldu dala berez, hemen, banagoela maila ontara egina, baina gero, momentu txorietan nola sentitzen zinen? Zuk esan bezala, azkenian burua ondo ezagonean, dudak sortzen dira, eta ni egia da dudak nitula. Azkenean banekien gainitzala, baina ez nekien nola
bideratu. Orduan, duda horiek bideratzia, ez nintzen kapazan nire kontu bideratzeko, eta bueno, horrela zuratia jonean, laguntza horren eske ez, pixkat nola bideratu edo nola gestionau duda edo zalantza horiek. Azkenean duda horiek sortzen dutena da nigan konfiantza galtzea, eta konfiantza galtze horrek gero jokuan ondorioak dakarki, ez? Orduan, pixkat horregatik, jonean zuratia. Bai, gogoan du, nire atera jotzen nuenean, ja titularitetik ateratea ginen, hasten zara berriro ondo entrenatzen, hasten zara berriz ilusio hori sentitzen, konfidantza gehiago entrenamentuan, minutuak ere iristen hasten dira, eta lesioa. Konta iguzu, nola izan zen eta zer sentitu zuen lehenengo instant horretan? Bai, egia da hori, berriz ere konfiantza hartzen hasi nintzen, nire esku zeuden gauzak hasi nintzen hortan zentratzen, hortan lan egiten, eta egia da egunerokotasunean, entrenamentuetan askoz komodua sentitzen nintzela, betiko Markel nintzela, eta kirola dakan gauza txarrenetarikoa lesioa da, entrenamendu baten kuadrizesa burtu neban, eta tendoia afektau zeztan gainera, eta egia da lehenengo sentsazioa izan zela, lehen baino hobeto egin niola kontra horri. Egia formakuntza erdian bezala rapauz ez dala, eta kontziente izan nintzen, lehen formakuntza hasi aurretik, seguraziko nintzela dena parte negatiboa ikusten, justo momentu hontan, ondo sentitzaren nintzela, eta egia da, momentu horretan esan, da zerbait nire esku ez dagona, egia da asko zaintzen nintzela, bai elikadura aldetik, deskantxo aldetik, bai entrena aurretik nire rutinain, entrena ondoren, eta holako gauza gertatzen dira, eta egia da hola hartu nebala, ez? Orain prozesu hortan nago, rekuperazio prozesu hortan, eta azkenian hortan zentrauta, alik eta hobetoen bueltatzen, alik eta hobetoen eramaten ere egunerokotasuna, ez da erresa zu kanpoan egonda taldekideak entrenatzen ikustia, baina hori, daunari gauza positiboak atera, ze dana ditu gauza txarra eta gauza onak, orduan gauza on horietan zentratu, eta horrela, bueltatu. Bai, nahi berentan esango dizut eta izun esan, baina harritu zidan nola hartu zenuen lesio hura, ez? Zeratik, normala da, formakuntza amaituta izan bazen, ja erraminta guztiekin hobeto gestionatzea espero ez genuen gauza bat iristen denean, lesio bat bezalakoa, ohikoagoa da, baina oraindik formakuntzan erdian zinen eta gaina ez den dutuna, ja nire berriro ni sentitzen, ez? Entrenamenduetan, minutuak, eta orduan txetorri zen lesioa, eta bai harritu zidala zure bai barren lasitasunak eta nola hartu zenuen eta nola kudatu zenuen desen ez du formakuntza oraindik amaitu, geratzen zaio beste erdia, baina jada erramintak aplikatzen hasi ezinen jada. Komenta egozu orain, Markel, behin ja formakuntza amaituta, nola sentitzen zaren zu, nolakoa den gaur egun, Markelen egunerokotasunean nola ikusten duzuen realitatea, nola gestionatzen duzuen emozioak edo zer den benetan, eramaten duzuna formakuntzatik eta ea benetan lagundu dizuen edo ez. Ni nahiko pertsona lasaia naiz, eta orduan, printzipio hortatik, azkenean, zentratzen ari naiz gauzen alde positiboa ikusten, lesioan bezala, egia esan da ez da gauza positiboa, baina bere parte positiboa daka, eta hortik urtetzeko badakit zelan egin behar duten egon erokotasunean beti zentratu, ez egon ikusten noiz bueltatuko naizen zelaira adibidez, edo noiz lehenengo gauza da ondo rekuperatzea, eta gero egia da sentsazio oso honekin bukatu nebala, berriz lehen esan dizuten bezala Markel hori nintzela, eta gogo asko egin nago erraminta asko ditut orain jarraitzeko prozesu hortan, ez? Egunerokotasunean zentratzen, nire sentsazioak onak izaten, gauza positiboak ikusten, eta hori, ditudan erramintekin egunerokotasun hortara bueltatzen, eta nik uste formakuntza honek asko balio izan ez dela hortarako. Markel, zer
gomendio emango ziniokezuk, ez dakit, bere kirole ibilbidean sofritzen ari den kirolarik. Kirola bai izan profesionala edo ez profesionala egiten dugu, batetik helburuak lortzeko eta helburuen bitartez gu arro sentitzeko, lasai gustora sentitzeko, pozik bizitzeko, baina egoten dira momentuak, epokak, zu pasatzen ari zinen bezala, kirolari bat sufritzen hasten dena, gauzak ez dutenak ulertzen, eta horrek guztiak ematen du frustrazioa, errabire eta gustora ez aritzea, eta gero askotan beldurra ditugu baita ere, coach, terapeuta, psikologo edo mentoren eskuetan jartzeko. Eta pixka bat, ze aholku emango zeniokezuk, Markel, egoera hori gaur egun pasatzen ari den kirolari bat. Nire kasuan, ni uste ez naizela iritsi sufrimendu hortara, ez? Nik uste ez dela formakuntza bat hasi edo coach batekin edo psikologo batekin hasi behar, sufritze hortatik. Baizik eta, ikusten badozu nire kasuan bezala, ez dakizula nondik jo edo zer herramienta euki edo olako zerbait, azkenean beste ikuspuntua da, beste azkenean bai psikologoa, bai coachak beste formakuntza badaukate eta orduan bai bideratu aldizute, ez? Sufritzen bazaude, logikoki, gomendatzen dut edon horri ez kirol profesionalean edo zein bizitzako arlotan sufritzen dago norbaiti. Ez badago argirik ikusten, hasteko formakuntza baten, psikologo batekin edo nolako azkenean beste ikuspuntu bat ematen dizula eta benetan irtera dagoela zulo hortatik. Eta futbol profesionalean, adibidez nire kasuan bezala, ez da behar sufrimendu puntu hori, azkenean gure talde teknikoan fisioterapeuta ditugu, medikuak ditugu, orduan egunerokotasun normal baten jende horrek jotzen badugu, zergatik ez arlo mentala landu ere, egunerokotasun hortan, ez? Agian oraindik puntu hortan hasi dira taldeak eta puntu hortara heltzen, taldean bertan psikologo edo coach edo mentore bat eukitzeko parte dira, baina oraindik ere prozesu hortan dago kirola, baina ni oso asko gomendatzen dutolako norbaitekin martxan jartzea eta hori ez da behar gaizki egotea edo oso ondo egotea, baizik eta azkenean Bai, guztiz hori eta gaina aipatu duzuna ez, gero eta kirol talde gehiago dira, ari dena coacha, psikologoa sartzen, baina asko esaten dira bai, baina eske niri laguntzen dit coach honek, baina eske nire suplenteak ere coach bereinarekin dago, eta orduan nire dakindik benetan niri nahi dela, baina hortarako gaude baita ere, individualki edo kanpoan hartzen direnak. Eta zuk aipatu duzun bezala ez dago itxaron behar lesio bat egitera, fisiora joateko masaje bat hartzera, edo prestatzaile hobeago baten bila joate eta arlo mentala berdina dago azkenean muskulu bada eta gorputza bezalaxe entrenatzen da eta hobetzen da. Hau esan da Markel, zuk baita ere askotan esaten da ez, orain nola lesionatu dagoen persona bati, orain zure egoera bezala. Kirolari bat lesionatzen denean, eta esaten denean, baina orain zertako hasiko naiz psikologo coach batean, ezin dut kompetitu. Zein da, ze aholku emango zeinak ez? Nik uste okerrena da lesio hortan egotea, ez? Azkenean zu egunerokotasunean naiz eta entrenatzen egon eta jolasten ez eta nik uste lesionatuta egon arte zarela kontziente ze sorte dakasun egunerokotasun hortaz disfrutatzea, ez? Orduan, alde hortatik nik uste oso garrantzitsua dela bai prozesu hortan burua entrenatzea, prest egoteko zelaira zoazenean eta azkenean ere beti dakazu beldur hori lesioa ondo rekuperatuko dan edo ez, edo orduan hori lantzia nik uste funtsezkoa dela, gero zelaian zaudenean euneko emateko eta zu ondo sentitzeko. Bueno, Markel, nire partitik esan plazer bat izan dela zurekin lanketa hau egitea, formakuntzan eta hemendik aurrera ere, elkarren berri izango dugula. Bai, eskerrik asko, dudari gabe. Egia esan da nire oso gustora egon naiz zurekin, asko erakutsi didazu. Nik uste nire bizitako puntu baten egoala orain sala egitea, edo bestela, nik uste sufrimendu alde hortara, edo frustrazio hortara iristxiko nintzala, eta egia da beste bideo bat erakutsi dezazula, eta oso eskertuta, horregatik.
Eskerrik asko zuri.